Banketxe eta energia enpresei ezarria zaien karga berezi hori aurrera begira ere aplikatzeko erabakia dago. Eta horrek sektore horien haserrea eragin du eta Petron horren kasuan estrategiko diren inbertsioak momentuz etetea erabaki du. Kezkatzen zaituztete erabaki horrek? Petron horren erabakiak kezkatu baino egia esan niri lotsagarria iruditzen zait. Iruditzen zait lotsagarria eta uste dut herritar askok ere horrela ulertuko dutela, ez? Txantei bat iruditzen zait. Txantei bat. Osea, politika fiskala ez duzulako konpartitzen inbertsioak etetearekin mehatxu egiten da. Neretzako ez da onargarria, ez? Azken finean banketxei eta elektrika eta enpresa handi hauei eskatzen ari zaiena da inoizko irabaziak izaten ari diren momentu batean elkartasunez aritzea. Etzaie besterik eskatzen, ez? Hori eskatzen ari zaie. Eta kontrara, afirmazio hauek egin dituzten Josu Jonimazek eta gainuntzekoek nahi dutena da, uste dut eskatzen dutela, eufemismo bat erabiltzen dute, egonkortasun juridikoa eskatzen dutela, baina eskatzen ari direna da autopista fiskal bat. Autopista fiskal bat eskatzen ari dira, ez? Eta uste dut hori ez dela onargarria. Eta deigarria iruditzen zait, kontestu horretan, ze abegikor, ze ulerkor agertzen den Jaurlaritza, politika egin nahian dabiltzan hauekin, eta ze oldarkor, ez, adibidez, langileek, bere lan baldintzen, lan galditzen gatik, eskari batzuk egiten dizkietenean Jaurlaritzari, ez? Deigarria da. Bi postura horiek ikustea, ez da.